eta, bueno, hor, bai, atentzioa mandit, bueno, gauza pila batek, baina gehatzen eiz, izango duguenik, bi alderdi edo bi lanketarekin, bat da, bakoitzari, banakoari, askoitiak banako bakoitzari dagokiguna, ikusi gure konpromisoak, zagatari dagokionean, gero askotan izin dugu, buila batean, etxean ere, geure telebistak eta geure zagatasuak egin. Orduan bakoitzak bai inberduguna da, geure konpromisoa eta geure arduratu pixkat, ondoko egin entzatuz. Eta bestea da, konpromisoa, bai udaletxetik gan. Eta udaletxetik gan, hortan zaiatzen ari gara, badakigut, gauzta duela zuzentzeko, konpontzeko, beste gauzasurin ari gara. Eta, bai gure zadela, gure apostua, gure naia, gure ardura, gure lanketa, herritarrekin kontatuz, partea zaile bat bultzatuz, eta kasu honetan zuek ere hor nahiko zituzten ikustea, parte hartzeotan, izarete, denon batean, txukun dago, zen dugu. Ni lehen esan izuen.